garrantzitsua da bizitzan salbuespenak egitea. Noski. Egiten jakitea. Bai, egiten jakitea eta ondorioz egitea. Bai. Jakiten egitea ere garrantzitsua da, Egiten jakitea. Bai. Ilaskiri eskatuko diogu gaur salbuespen bat egin dezala. Ega, Ilaski, egin salbuespen bat eta grabatu arrasateko lagunentzat sare sozialetarako bideo bat. Bai. Hau, Euskal Herriak ikusi du dagoeneko, Ilaski. Itxusialitateke, 15-16 urteko gazte batzuen ilusio jokoan dagoenean. Eta publikoa alde daukazula ikusita. Itxan. Venga, moztu. Ezin da zuzenien gauza, ez zela gure lehiakia! Pero tamai! Manos de gane! Olaia zorgane! Pero nahi! Zerbek egin, bidean eguerde. Vale. Zeren truke, zeren truke, ikusi dut ere begiran. Puntu. Ezeren truke, laguntasuna gaitxik. Laguntasunagatik. Zer? Zeren gaitxik? Laguntasuna gaitxik. Euskal Herriz gaitxik. Bueno, bai. Noski, ba. Bai, ba. Hori Ilaskik askotan aipatzen du, bai, Pero ba. nahi zen moduz hauzie. Ongi. Ondo. Hirugarren eguna. Ondo. Askotan, esaten dugu guk, etorri da denporak aurrera eginala, gauzako hobetzen diela, egokitzen zariela, eroso zaudetela. Konfiantza pixka bat. Bai, lasaiago. Ondo zauzie? Oso ondo. Ondo, erantzuteko prest eta lehiarako prest? Topera. Ondo, lareun euro momentuz, final bat. Zer, Peru gaur? Ea zelan doan gauza, baina bai, espero dugu beste final bat. Elburu txue beste final bat unai. Bai. Divertigarria dalako finala iristien. Oso. Ondo, gero Peru laguntasuna gaitxik sintonia berrirako Hori bai, dugu. Bai, itxeingo dugu. Bai, moldaketa beharko genuke eta, bueno. Komposizio lanak edo. Ondo, komposizio lana. Hori, baixu goleak egiten du edo? Bai, bueno. Bai. Bau bere aportazio ere. Ba, noski, gola baixu goleak, Oinarria. Bai. Oinarria ritmikoa. Pentsaten dau bera dala beti. Ez, bateria eta baixua zuga. Elkarlanean. Harreman hona izango duzu bateri jolearekin. Oso. Gitar jolearekin auskalo, baina bateria eta baixua beti ondo. Bai. Pero du nahi, ongietarri, gurera. Animo. Manex, eta ane Gabon, zer moduz? Ondo. Hasi gara, ospatzen ez da? Bai. Bigarren saioa, aurreko finala jokatuta. 300 euro gurea ditugu. Hori da. Ondo dago. Horrekin momentuz esan dugu afaritxo bat. Afaritxo bat. Edo gorde. Esan zuten? Edo gorde gaurko finalea idazlan duen. Gaur finalean ja, askoz gehiago irabazita. Gainontzean nion afaria asmoazela, afaria romantiko bat egitea, ze gogora ezagun, Manex eta Ane bikote dira. Bai. Bagera. Segundo batzuk guzti, atera zuten emendik. Ondo, noski. Aspaldi, bikote sentimental bat etortzeko azelako miluzera, eta horrekin oso poztigu. Aspaldi? 4 urte. Bueno. Tximeletak bizirik, noski. Bai, noski. Bai. Tarteka egin martzai horrela. Ega, tximeletak hasi hemen, Baina hori ere bada maitasunaren parte noski. Manex, musikan zu ere? Bai, pixkat. Aha. Joi bezala, baina, bueno. Baina ze... Zer joten, edo zer egiten? Abestu, rapeatu, bueno, pixkat dentatik. Rap artista zara, Manex. Más o menos. Izen artistiko ere badazu. Bai, txaka, biturekin. Txaka? Txaka behin, txaka. Ni? Txaka bestela. Hori ere bai, Tximeletak, eta... Izena ondo esan ezagun da? Txaka, biterekin. Bale, oso ondo. Niri te bustia izen artistikoa jartzea usan entzaite, Ni antxon naiz, ez da oso doikoa. Jendeak igual esango dizu txaka edo. Seguro. Horra txaka. Bai, horti datorre, txaka pintxotik. Txaka! Karo. Patata tortilla txakarekin jaten duzu? Txaka. Gero zeta gehiago guztaren entzaita hau, Eta diskorik edo? Bueno, para eta abestiatzen ditu Antiguoko eren egun taldearekin, kolaborazioan. Bale. Horiek izan zian lehenengoak, eta gero, nire aldetik atea ditut pare bat 3 abesti. Eta, noa pixka joi bezala, lasai. Eta improvisatu Manex edo dinot? Baita, alko nuke. Bai, dena. Freestyle pixka, zakua irabazizkero? Ez da txarra. Zakua irabazizkero... Freestyle pixka bat, Bai. Han ez du berriz? Koroak egiten edo? Eta gero, ez ebez? Artistikoa edo Manex utziz. Tan igual zientifikora... Bai. Ondo? Hortara lotuta. Atzerrian ere ibili zara, Bai. Duela urte bete honintzen Cardiffen. Galesen. Hori da. Ingelesa beraz bikain. Bai, bueno. Ondo? Ondo. Txakarekin kolabo baterako ez da txarra, ez da? Bueno. Eta gainontzen aipatzen da hemen termometroaren kontua. Zure
proba gustokoena omen da Mihiluzen termometroa. Termometro jarri nun. Bai. Soka tiratzen. Bueno, oso ondo. Claro, itxura badu, ezan, hola bai, hotz eta gero. Termometro jarri nun. Bai, bueno, lasai, edo... Lankide gori jarri dute, tarte kakatxe mate egon izan da, baina ez da kasua, nola da. Termometroa sokatira, kontua hemen aurrera egitea. Hori da. Animo bikote, txaga, dejo diztela. Txaga, jo. Miluzeko termometroa, Baita ere, gora eta bera bitzen da, neutakotena azken aldizen. Bai. Termometroa. Bueno. Hola, jatoian, eze moduz. Kaixo. Ongiet horri zelan zauzien. Bueno. Termometroak zer moduz. Apurtzuet urduri, momentu honetan. Bai, eskatxo bat. Ondo. Mugitzen termometroak Hola, nondik zatoz? Santurtzitik. Oian ezu? Barakaldotik. Eta non egin duzu topo edo nondik zatozie? Bizitzan. Ez, irale ikasten ari gara. Euskara kurtsoa edo, bai. Boa, behin etorri ziren. Euskal kultura be, bai, ikasten da Bai, bai, bai. irakasliek zarielako zauek. Bai. Iralekoak etorri ziren publiko modura. Onak. Oso onak, Onak. Mikel Urdangar ginen arreba. Bai. Baita ere. Bai. Ikasi du gure iralean. Bai? Bai. Begira ze ondo. Bai. Zer ikasita? Zer, barkatu? Zer ikasita Olaia zu? Magisteritza, lehen hezkuntzakoa. Eta orain irakasle zegai edo zer egitezu? Normalean tutore, batzuetan English, nire atzerrian egon nintzen. Eta Non? Londresen. Londonen. Bai, London. Oso ondo. Hello, mates. Ze ondo. Hello. Oian ezu? Ni historia ikasi nuen. Historia eta ni DBH-ko irakaslea nahi. Eta nola behiratzen duen, badakizu. Jende honekin, Ez du esan nahi dana dakidala, Nola ba. Horrek esan nahi du lan gogorra egiten ari zaretela. Bai. Ze intentziorekin, Oian Olaia? Bueno, Ondo pasatzea, esperimentatzea zen, lehenengo aldia da, olako No? egoeratan agola. eta dirupapur bat irabazten badugu ere. Primera, Basoz bidetik. Bikai. Gero saio hasi aurretik Olaiak esan dit. Idazki berdin dago, telebistan edo hemen, zu asko aldatzen zara, eta ez dut galdera gehiago egin idazki. Zertik aurrera... Eta ganera esan Olaiak, sekretu bat, bueno, karaokeko sasoietan, beti mu egiten gendunien, dantzan etorri zala. Benetan? 12 urterekin edo 11 bai oso txikian nintzen. Eta berdin jarraitzen du, Bai, Segurako. igual. Termometro Bai, bai. aldatu da, baina... Bai. 25 urte gehiago, ja termometroa zidazt. Ni be. Baina oso, no? Neskak ongi etorri. Eskerrik asko. Animo bikote. Eta zakua ere, bada pizkanaka. Gaur, Mihiluzen jokoan, 3.400 euro! Biba! Ondo! Publiko ona eta publikoa pozik, Ilaskik publikoki hitz eman baitu, sare sozialetarako bideotxo bat grabatuko duela. Aritzen ditik, arrazateko laguna! A ver, Ongi etorri! tratu bat egingo dugu. 3.400 euro zakukuek neuk zueri emoan, eta bideorik ez dau, horrek balio dizue. Bai. Ja. Bai. Ni grabatu duan bideoa, de balde. Bueno, az gaitezen lanean, favorez. Olaia oian, zuek aukeratu, zertan hasi nahi duzu, Bai, ikusi-makusi. Ikusi-makusi zuentzat. Bai. Peruta ona irizer. Potokumeak, tribuaren berbak. Bai, bale, potokumeak. Bai? Ondo? Tribuaren berbak, manisitadan erentzat. Bai. Txirritatxo eta irratia. Peruta onai. Entzulea zarete zuek? Irrati entzulea? Bai? Bai. Radio Vitoria, gehien bat. Begira. Bai. Galtzen ari da, eta zuk eutxi hor. Unai, ez tebez? Ez, Irratia gauza derra daba. ja, bai. Polita, hor eukiteko, polita. Ados. Bueno. Zuk diskoak edo Bai, Spotify edo... Isiltasuna. musika, baita ere. Isiltasuna ere. Isiltasuna. Motorrotxa. Itxasoa. Itxasoa, Bai. Lehorrean bizita ere, igual. Bai, baina... Norrere buruan, filosofo bat, Segulako da. Txirritatxok, irratia entzuten baitu, irratiari jarritako bertso bat, hemen hitzak eta oinak. Goizean irratian, Entzundako. entzuten ari, Nintzela, sari ederra eskaintzen, Zuten. bidaia eta hotela, deitu nuen eta Jakinda. ta orain duda naizela, kenduko lidakete. Gaztea. Hain gaztea ez. naizela. Bueno, Bueno, bai. Goizean irratian gaztea behar genuen ikuste, horra zigara ja okertzen. Ia. Ai, ikusi
dugu, nolakoa zen, hor. Lau, zer, 40 puntu, Perunai. Tribunen berbak, manexane, irakurle zale? Ni bai. Ondo, Francesco Pascualeren 5. arima, liburua, irakurri zuan, Unai Larriagana, zoragarria. Niri bizitza aldatu, Bai, Bitu, haulan, bizitza aldatu dit. Termometroa ere bai. Bai, termometroa ere bai. Manexane, Tribunen berbak liburu zoragarri horretatik atrata datoz, denpora. Bat-batean, Tupustean. noizean behin. Karraderan. Bat-batean, Tupustean, noizean behin, lantzean, zaindu, hartatu, sumatu igarri, burrundatu, lasterka, karraderan, oiuka, txillioka, kiratxa, lotxorra, bat-batean, Tupustean, noizean behin, latzean, zaindu, hartatu, sumatu igarri, barrundatu, lasterka, txilioka, bat-batean, tupustean, noizean behin, lantzean, zaindu, hartatu, sumatu igarri, barrundatu, Hori? lasterka, karraderan, oiuka, txillioka, kiratxa, zunda, Eta lotxorra horren, baina. lotxorra lotxatia, ondo. Denbora pixka bat falta, alere bikain, zazpi zuzen erantzun da, 70 puntu. Kirolzaleak, bikote? Bai, Batzuetan. Bai. Batzuetan. Kirolari mordo bat, Ikusi makusiko taulan, begira. Leo Messi, Iker Vicente, John Ram, Serena Williams, Edurne Pasaban, Naroa Agirre, Naikari Garzia eta Mikel Oiartzabal. Denbora olaia, Mikel Oiartzabal. 8, Leo Messi, 2, zu, olaia? bai, barkatu. John Ram Oiane, 8, Serena Williams, 4, Edurne Pasaban, 5, Naikari Garzia, 6, Iker Vicente, Oiane, Oiane, bat, Naroa Agirre, 4, Mikel Oiartzabal, 7, Leo Messi, 1, John Ram, 3, Serena Williams, 4, Edurne Pasaban, 5, Naikari Garzia, 7, Iker Vicente, 2, Naroa Agirre, 6, eta Mikel Oiartzabal. 8. danak eun puntu! Ondo. Un punto! Eun puntu! Ondo? Peruta unai, bertxotan hasi gara. Hala, hola. Bueno, hobetzeko aukera orain imintzioka, Bai. Hartu lekua mesedez, manesetan ebestaldean. Ia, zer datorren, horkoan? Ja? Hortxe kontzeptuak, denbora. lokar... Petardo da. Bomba. Zuziria. Bueno, Bomba. Pero, Mina. Mina... TNT, ez dakit... Bai, zer da hori? hori... Lehergailua. bai, dinamita, bai. Bai, dinamita. Bigarrena? Zulo bat egin... Baratza. Pikatu, o mina, ez. Kobazuloan, ez, baserrian... Baserria, oso ondo. Vale, irakaslea... Ez, Arbela bat da? Ez. Ez, lehioa. ez. Zer egiten da, bikote hor? Zerbait hartu. Telebista, zineman, Bai, zinean... zinemako tiketa erosten dio ikusleak. nortzu dira? Zinemako langilea, eta zinemenat doan pertsona... Bai. Ze zine, ze zine? Nola? Ez oso ondo, oso ondo. Antiguo zinea. Bai. Ondo. TNT oso koiote eta korrekaminoz Bai, eta dinamita baino ane, Cardiffen eta TNT. Oso ondo, bikote. Danak. Bi bikoteak. Bi bikoteak. Bai. 60 puntu. Ondo. Oso ondo laukote. Bai. Manesetan, dinamita gehiago, Hartu lekua. Olai eta gehan bestaldean. Bai. Irale, beldurri gabe, Yes. Bota, Bai. Denbora.
Futbolaria. Hankapurtu. Zer da? Lesioa. Bai. Ireki... Sartu edan, izozkiden da. Oskailua. Izozkia, oskailua. Izoskailua. Oso ondo. Bai. Oso da, oiale. Eskiatzen. Bai. Bikotea eskiatzen. Talka, egin, Topo eskiatzen. egin, eskiatzen. Topo, talka. Talka egin. Talka. Kolpe, eskiatzen edo... Ah, bale. Hartu lekue, txoke. Ez txoke eta talka. Txokie. Hartu dugu. Oso arriskutsua hori, Aritzen zarete, manexan, Behin jungera. Behin junginen batera. Eta... Ondo. Bai. Bakoitza bere pistatik. Izaten da, bikotean ere proba garrantzitsua hori, Ze... desespero bizka bat, eta jode, utzi eta nik, Hori ez. Ez. Kafetegian, unai elorria hartu. Kirola bakoitza bere aldetik, hori da Oso ondo. nira holkua. Vale. Ederto. Iruña puntu! Bakoitza bere ritmoa. Zuk zure aldetik egin duzu kirola. Bai. Noski. Bai, noski. Hola iaian hartu lekua. Peruta unai bestaldean. Hirugarren erronda. Prest? Prest? Bai. Denbora. Belarriko mina. Ez? Hortzetako mina. Aginetako mina. Agineko mina hori bai. Tarta, zatitu, Bokata zatitu, ogia, zikindu. Ez. Hori? Zer da? gorria, Ja. txorizoa, Ez. Nola ari da? Baberoa, Jan, Ez? Hor, Pastela. ikusi hori? pastela zatitu, Ez da pastela. gazta, Ez. Gaztelan jaten da. angurria. Oso ondo? Bai. Buah. Bai? Bien artean? Bai, zer da? Bueno, Txakurra eta... ez da txakurra. Zer da? zezena eta Megaia, bella, baina egin. bella, Hori da? Beia, bai. Ados. bella eta... Eta... zein da, zentzaia, Eta zertan ari da? elikatzen. Elikatzen. Ba, elikatzen, oso ondo. Vale? Oiene, agineko mine, medikuaine, aiene. Oiene, agineko mine, medikuaine. Eta hau, ez duzu grabatu nahi gero, saretarako? Ez! Irurogeina puntu! Opa zuek! Oso konta polizia herriko Nure zaute? Erropa zauzuri ez... Ez zaitu gatu segula, txarra izango da, Txarra. Agineko mina, Txarra. Brr. Eroglifikoak. Peru nahi, aukeran eroglifiko batzuk edo agineko mine? Bueno, eroglifikoak. Bai. Animatuko gara. Momentuz, Ja. Bala, ondo. Peru nahi, sorte honan, lehenengo eroglifikoa. Hauxe, denpora. Azkar pasatzen dira, hilabeteak. bikain. Laguntzera nindoan, baina ez da behar hil da, adierazi nahi dugu, hil, A, B, T, letrak, pluralean, beteak, hilabeteak. Eroglio dauga? Segulako maila. Gero eta bea da, benetan, Bai? Zazaria, hauek sortzea. Asmatzea ere bai, Bai. Unaik, zelan harrapatu dion? Bai? Eroglion harrikada Kode- iguala dako. kode horiek ulertuta. Eroglion harrikada Sintonia, iguala. bai. Bai, Harrika ondo. propioa. Peru nahi, hori da... Ono, Sintonia. ondo, bai. Hori da. Bigarrena, denpora. Lagungarria izango zaizu, hasi irakurtzen. Escape. Esk baderantzuna esati? Fuck. Nor da? Aktore bat. Esk, Izango zaizu... Eskapatzea? esk, Eskola. esk, izen bat, Eskatzea. Emma. Emma. Emma Stone. Esk, tekla, iritsi gara, eta Emma, eskema. Sintonia gutxe egin du hor. Bai. Hogitzak bere aktore fetixea dituta. Bueno, hau erogliorena. Berroita gar puntu, bikote? Ondo? Manesane, eroglifiko pare bat. Venga. Prest, zuen zapea. Lehenengoa, zuek, denpora. Nongoa da zure izeba? Parentesia, taloa, Tako. atako. Takoa bai? Tako atzean dago, parentesi... Parentesia ez, zer da hori? Kakoak. Eragiketa bat. Tako. Ber. Vale. Bertakoa. Vale, ondo. Tako,
Tako dino, neseko espada. Txaka, txaka, tako, tako. Txakatako. Berreketa bat da, bertakoa. Bertakoa da, oso ondo? Txakatako bat ez da txarra, Ez, eta Bueno. puntuz, Txaka nizalea naiz, Nire Eske bai. izan barra. Txaka? Nire bai. Tatako ebe, bai? Baita ere. Ondo? Eroglifikoa denpora. Ardia eskutatu da. Errodin. Errorring. Erro baderantzunaren zati. Din. Errodin. Dan. Din ez, dan Dan. bez, antzera? Errodin. Erro? Errodan. Dan. Errokan. Dan oso antzera, ez da dan. Erroban. Erro? Ardia eskutatu da. Errotan. Errotan, hori bai. Errotan. Jesus, bai, bai. Kanpaiak eroglifikoetan tan egiten digu, errotan soinu hori, errotan, oso ondo. Zantzuten irakasleek matematikak beti daude presente. Kusi? Bai, bai. Bitik bi, en puntu. Ondo? Tilintalan, hola joian eroglifiko batzuk, ondo? Bai. Zeuen gustukuek? Bueno. Bai, asko. Bai, asko. Lehenengo eroglifikoa, denpara. Ez izan, Toren barruan to, bale, zelan irakurtzen hori? toto, to barto. Ez izan, Da behien? tonto la pico. Noski? To bat ikusten dugu. Tonto lapikoa. Nazten ari da, Zer? Tontolapiko hitza. Erabili gehiago, mesedez. Ze tontolapikorik ez da falta. Ez. Bai, Bravo. erabilera inoiz. Bai. Bueno, bai, txirrita mirrien esketxatan. Bai, bizitzan, Zu ez diozu inorri esan tontolapiko. tonto lapiko ez. Ez. Bai. Tonto bai, da lapiko bai, aparte. Bigarren eroglifikoa denpara. Piperrak erosi Ames, dituen. Cervantes, Ames, Lepobi. Ia zigoitik. Vale, oea, amets egin, oe, Zer, zurrunka. zer, orokorra. Gaua. Lo. Lo, baderantzunan zati. Lo lepobi. Lo lepobi. Etxako lanak egin atorri behar da, Lo, Lo dosa. lo. Cervantesen gazteleraz hitz egiten du eroglifikoetan. Eta bi horri dos deitzen dio. Lo, dos, an. Lo, dos, an. orain bai, ez da. Bai, orain bai. Urrengorako Cervantes ja puntauta, fitxauta, ez da? Bai. Bitik bat, 50 puntu? No. Zazpikitxo bat, Ilaski. Oso ondo? Jon Sánchez Pirineotan izan baita. Bale? Zaleku txarra, Ez, Eta han, naturaz gozatzen ari zarela. ze ondo. Kartela ikusi eta, hementxe, gu Pirinioa produktibitateari eta tresna praktikoei buruzko tailera. Berezia da, buruzko eta tailera. Ba, bueno, akatsa da, baina esateko buruzko tailera, gustatu zaigu adi berean. Eskerrik asko Jon, eta atzorrela, minuzeko eskua. Mesedez. Listo? Aurrera! Aurrera ba! Peruta nahi, hori da, eman elkarri eskua eta, bai? Animoak. Ondo? Bai. Sintonian, zuk ere? Goazen komoinarekin, ja. Elkartera goazen aldiro bat dago, ikasi behingoz. Ameriketako estatu batuetako zein presidentea agertzen da, dolar bateko biletetan. George Washington. Ondo? Washington. Hau da, hortzak eukitzen zauen oleskuek. Bai? Bai, ez da? Bai. Washington da, pentsaren dut. Egurrezkoak? Bai? Hortzak bai? Bai, Ba, pentsa. Berezko tailea. Bai, ez da? Eta gero, itzaldiak emateko eta... Entzun, Bueno, hau remix bat, ez da? Baina nola du izena entzun berri dugun Franco Battiatoren jatorrizko kantuak Fettuccine oggi, voglio vederti danzare fusilli domani, edo ci vediamo dopo.
Boglio Bederti Boglio danzare. Berti danzare. Bai. Ondo. Bokala? Segi ba. Ze koloretakoak izan ohi dira beisboleko MLB ligako pilotak. Zuria eta gorria. Bai? Bi lemuso bat egarrik damat. Nuetan. Bokala? I. Horrela ingo dugu? Bai. Boazen ba. Bueno, ze hitz, eskutatu dugu Thatchers taldearen goizean oskorrikantu bikainean. Indarra. Kalean. Inor kalean. Zerke ematen ditu. Eta? Tankerarik ez oraindik? Buruko mina. Elkartera goazen aldiro bat dago, ikasi behingoz? Zer? Azken errondara bestela, Azken erronda. Azken erronda. Goazen ba? Zango bazukaldaren buruko mina. Zenbat txirlo edo birla egoten dira bola joko Amerikarrean? 4, 6, 10, 15. Amar. Strike! Eta denak bota. Oso ondo. Bokala? Azkenekoa. O. Vale. Beraz? Zukaldaren buruko mina jatun miskina. Bai. Eskatuko dugu. Noski? Sukaldariaren buruko mina jatun miskina. Mesedez, entzun da dela ondo, Como baina? Dena prestatuta badago, jan. Dan, hau ez. Jan. Jan. Manesane. Jan komodine. Hori. Horretako eskuratu, behar. Hau pasuek, bigarren eskua zauena, berriak bezain politak dira barrutik. Nork irabazi zuen bertsolari txapelketa nagusia 2009 urtean? Alaia Martín, Andoni Egaña, Maialen Lujanbio, Amets Arzailuz. Maialen Lujanbiok? Bere lehenengo txapela, oso ondo? No. Euskaratik eta euskara. Horre zantzun ez da? Bokala. A. Entzun hau. Zetalderena da, isil-isilik dago kantuaren bertsioa biper kombo, pipar pare bi, kombo bat piper, adimentsu. Esan, berdin zait. Biper kombo. Ondo. Adimentsu moten zauen, Bai. Nesto fiturin bat, biper kombo eta jaga. Nahutenean. Ondo. Bokala. Zergaitin negarri fin. Ondo. Aurrera. Manesane. Nola du izena San Franciscoko hirian dagoen zubi ikonikoenak? Red Bridge, Tower Bridge, Rialto, Golden Gate. Golden Gate. Oso ondo. Bokala. I. Dokumental bat ikusten nahi aurreko noneri buruz, ingenieria. Karo, hemen Zubia. urrikara eta asko dauz, mugitzen data. Egokitzeko gaitasuna dauka. Manesane, aurrera? Bai, askatuko egu. Jaga? Bai, askatuko dugu. Txaka ingotzegu, venga. Venga. Esan. Etxezatar txikia. Ez que izan deia. Bueno. Teak badaude, bai. Venga, aurrera. Hauteekin itxutu, jaka. Entzun adi hau. Zai. Zemata esan zen dugu? Come on! Esan. Amar. Errotea. 8. Lauta lau, Bokala? Bokala? Ez gurea. Bai, zuekin, Bai. Bokala bat? Urduri nago. Lasai. O. Horik ez dago. Baina askatzeko gera gogazue, Etxeran, a ber, Nahi duzue? Jakizu. Manesane,
Bazken erronda. Zein da Garfilkatuaren janari gustukoena? Pizza, sandwicha, lasaña, espinakak. Lasaña. Oso ondo. Bokala! Bokala? U. Eta? Etxe bakar txikia, benetan liluragarria. Ez que ez da tar. Zar. Berriak bezain polita dira eta... Bueno, komoinik ez? Komoinik ez, bigarren errondan. Publikoa penatuta. Oh. Disimulatu egin du, baina pena hor dago. Olai, oian. Venga, animo. Animo hori da. Ez esan nik esan dizudala, baina... Nola du izena Moskuko plaza nagusiak? Plaza gorria, beltza, berdea, urdina... Plaza gorria. Ondo. Bokala? A. Aurrera, adimentxu, ze kanturen bertsioa egin da. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik. Ez da mezbat nire naia da. Baizik. Oh, zabor, zaporea. Bueno, gogoak. Mozgora jotatik, euskaraz bizi nahi dut, gotxi. Ba, esango dugu euskaraz bizi nahi dut. Ondo. Ondo. Bokala? Segi, lanean. Ze bere izgarri zuen Salvador Dalik, arpegian. Bibotea, belarri bakarra, orbana kopetan edo sudur okerra. Bai, esan. Bota? Bibotea. Bibote, kokoko. Bokala? O. Aurrera ingo dugu. Edo, eskatu nahi duzue? A ver, momentu bat. Bai. Bueno, venga, beste bat. Beste bat, entzun. Bai. Ze talderena da California Dreamin', abestia. The uncle and the auntie, the sister and the brothers, the potatoes and the papas, the mamas and the papas. Esango dugu eta, a ver, de mamas and the papas. Ja, eski. Vale. Bokala? Bene. Ah, vale. Hola, bokala. Bai. Ai, vale. I. Bai, hori da, bat? Oso Ez esan, nik esan dizudala, baina... Bai, askatuko dugu. Guazen. Bai. Benetako sekretua zuk bakarrik dakizuna. Na. Bai. Edo la, na. Na. Koma dina bai, eta bian erentzat. Ba, bi komodimorak ditugu, martxara joakun honetan adi danak konela, 360 komodina, Gasteiz Algorta, Donostia Bilbo, puntu, eta komodina, Santurtzi Barakaldo. Peru nahi, lehenengo ronda, zein da zuzena? Zeu kasi erantzuten? Mikel Laboaren baga, biga, iga abestian agertzen dira. Sega, plat, laga, xixili, zoi, bele, boga, honegin, kikili, klik, zurrumurru. Sega. Abestiko segarren itza? Bota nahi duzuna. Boga. Segaren aurretik. Zoi. Zai, zoi... Peru nahi? Klik. Ondo. Banesane? Bele. Abestiko txori bakarra. Hola, Ioiane? Bai, laga. Eta gero boga eta sega. Peru nahi? Kikili. Kikili salda urrup. Azken zuzena? Plat. Nola da? Plat. Zirrizti, mirrizti. Bueno. Gerrena plat. Gerrena plat. Ondo. Ondo. Ondo, jaka, ondo! Ondo berroita marpuntu! Egizatek jaka boga sega edo bertxio bat. Baina esan buelta bat, Antibo tarrak biako horrela. Kontuz. Banesane, bigarren erronda, zer bekasiko zarete? Fikziozko pertsonaiak dira.
Lorelai Gilmore, James Bond, Ursula von der Leyen, Kevin De Bruyne, Ennio Morricone, Daenerys Targaryen, Leia Organa, Blair Waldorf, Katniss Everdeen, Meredith Grey, Sheldon Cooper. Katniss Everdeen. Sheldon Cooper. The Big Bang Theory telesailean. James Bond. 007, ondo. Manesane? Daenerys Targaryen. Game of Thrones. Meredith Grey. Grey's Anatomy. Medikue. Peru nahi? Leia Guapu, Organa. Guapi, Energia hau. Hori, ederra behintzat. Leia Organa? Star Warsen. Princesa? Manesane? Blair Waldorf. Gossip Girl telesailean. Azken erantzun zuzena komoina daukazu edo erantzun? Ez erantzun, Lorelai Gilmore. Ta non? Gilmore Girls. Ba? Bai, Ursula von der Leyen ez talako. Ez dakigu ba? Fikziozkoa. Venga! Ursula von der Leyen, Gossip Girls telesailean ez da? Parkatu nahiko lan orain, Bai. Bai. Nahiko lan... Bueno. Trampegaz. Vale, hola joiane. Hirugarren errondan. Krustazeoak dira. Izkira, salabardoa, karramarroa, ostrakodoa, lanperna, otarraina, izkirioa, abakandoa, balanoa, izkirimiria, txangurrua. Karramarroa. Oso ezaguna. Bueno, esan txangurro. Peru nahi? Txangurroa. Kiaka nahiago, baina hau ere... Manesane? Otarraina. Ziona. Hola joiane. Lanperna. Hau, Fratuta. Peru nahi? Netan, Tanakonak. Itxoso guztu da. Ostrako doa. Zuzena da. Manesane? Bai? Izkirimiria. Izkirimiria. Hau esaten zaio, bueno, denbora pasak ondatzen den pasadizo barregarri bati edo. Hola joiane. Bai, abakandoa. Bo. Ona, Peru nahi? Komodina. Komodina. Krustazeo bikaina hau. Bai. Izkira. Iskila. Eta? Hola joiane, komodina. Komodina, bai. Daukazue. Balanoa. Egon da berroi damar puntu. Hola eta oian erentzat. Urrezko komodina kasu honetan, 360 punturekin, Peru eta Unai, 560 Manesetanek. Hola joiane, 710 puntu, oso ondo. Oh, Peru eta Unai. Bagoiez. Bukatu da ba honen bestez. Bai. 3 saio. Pena, ondo. Bueno, finaltxoa Ondo, jokatu. oso ondo. 400 euro zuena dira. Gainontzean. Beira, Peru, psikologiaren ikuspegitik. Ze onura du, Miluze. Ekonomikoa. Ba, Psikologiaren garrantzia du hortan, baina. ondo, divertigarria. Bai. Ondo, daritu gara. Ondo? Pozik, Bai. eta gustora, divertitu gara. Hori da Filosofiaren garrantzitsuna. ikuspegitik unai? Txulisimo. Bai, Bai, bai. Batera Hori goteko diat, tartzi hartu ziren, Bueno, bai? Miluze Guk bada zerok ezetu? bizi filosofia bat ere. Zuekin partekatu duguna, oso pozik. Ondo gozatu, saria. Eskerrik asko, Eta bego Perunai. izera. Oikote. Final erditan, Manesetan, Ondo za? Oso ondo. Gustora. Leku hartuta. Bai, Bai. baiet. Horai eta bian, zuek? Pozik, ondo. Pozik. Bai. Puntu askorekin gainera, Bueno, bai. Orain markagailoa gutxean, noski. Eta hasiko da, proba honi esaten digu termometroa. Sokatira. Tankera hori du. Erregabe, aldela, Manesane, zuek erantzuten lehenak, hartu lekua eta guazen, sokatirara. Denbora. Ze musika tresna jotzen zuen nagusiki Robert Schumann musikagile handiak? Biolina. Pianoa. Nori egozten zaio ezer ez dakidala baizik esaldia? Sokrates. Oso ondo. Zein zelula mota dira konoak eta bastoiak? Atomoak.
Fotorezeptoreak Broadwayko ze musikal oinarritzen da ABBAren musikan. Mamma mia. Mamma mia. Ze zientzialari deskubritu zuen pasteurizazioa? Pasteurek. Oso ondo. Zein da egunik luzena duen eguzki sistemako planeta? Jupiter. Artizarra, zer aztertzen du birologiak? Virusak. Virusak, ondo. Zenbat atz dituzte saguzarrek esku bakoitzean? 4. 5. Zenbat da? 24 gehi 35. 59. Zuzen. Zein da kafe gehien ekoizten duen herrialdea? Kolombia. Brasil. Zenbat elementu daude taula periodikoan? 107. 118. Zein giharren uzkurdurak eragiten du zotina? Diafragma. Oso ondo. Ze abeslarirena da Billie Jean abestia? Michael Jackson. Michael Jackson. Ze koloretakoa da? Kanadako banderako ostoa. Gorria. Gorria da. Eta ze kolore ditu? Mexikoko banderak. Txuria, gorria eta berdea. Oso ondo. Zenbat pertsonak zapaldu dute Marte? Inork ez. 0, ondo. Eta zein margolari austriarrena da musua artelana? Flynn. Klimt. Zenbat kateto ditu iruki zuzenak? 3. 2. Zein hilabetetan ikusiko dugu erretzen Marijaia? Abuztuan. Abuztuan. Ze hamarkadatakoa da Gloria Gaynorren I Will Survive? 70. Ondo. Zenbat gradu osatzen dituzte laukien barnealdeko angeluek? 80. 60. Nondik hartzen dute arnasa arrainek? Bronkietatik. Brankiatatik. Informatikan zenbat megabait dira, gigabait bat? 1000. 1024. Ze koloretakoa da odoleko plasma? Ai! Manezane! Irriz txiki batzuk horrazten. Izan dira nabardurak, Bronkio branka, Flin, klint. Hortxe. Zer buruz? Ondo. Nahiko Ondo? dugu. Programa oso nahi da. Gaur bai, sokatiran ezin aurrera egin, baina eroso zeuek? Bai, Oso, oso. Gustora? Bai, Oso. bai. Gustuekin be bai, Aurrekote. Bien luzen, finalean dira. Iritsi berriak. Leitmotifa azken aldian, Bai? Bikote bat iritsi bi luzera, txak, finalera. Indartzu datoz, eta? Olai Oiane, zorionak. Eskerrik asko. Eta beste bat arte, ondo lego, hori ez, egingo dugu finala jokatu, ez da? Bai. Hori da keinua. Txea, Adigua, eraman da, iraudizkero, kamisetan bildu, eta bilete sorta batekin, handua Oiane, Gaur, minuze jokoan, 3.400 euro. Ondo. Eta jokoan, publikoaren ilusioa, uste dut ilaskik. Azkenean bai, grabatuko mendu, saretarako bide hori, aparitzen di, arrasate! Mila esker! Arrasatearrak beti urkiotez nik bizotzien, asko maite duten herria. Beraz, baina... grabatuko du! Ena izale ikusiko. Isla desertu batera, joan da, etxekoei galdera be bai, gurekin batekin bitartien. Zer eraman da hori? Zer eraman. Instagram ez. No. Ez. Telefonorik ez. Zema gauza. Zer eruen. Nik zu ilaski. Nik zube bai. Eta gero zer beharko dunke? Kike? Ah, Akikeia ez, emazan bidua. ja, ez dago denantzat. Eta Sua? matxete bat. Bale. Zer behar da? Niri pasak ere gustatzen zizit asko. Ia ba. Ola joiane, Zuek? irra desertu batera joango gara. Alik eta urrutien hobeto gainera. Bai. Alan, oso urruti dauna, itxason sartu eta segita, irra desertu batera. Zer eramango zenukete? Dirurik ez da behar. Ez. Zertarako. Ez du balio? Zertarako? Zakit. Janaria esan dugu baiet, zeraman genezak ez da? Bai, kajatxuet. Bai, janaria Bai. purtsu bat. Zaki lehenengo egunetarako krema, bazpada. Zorantzitsua, azala zainera dago. Ondo ja. Ola joiane, zer zeon? Eskerrik asko. Uarteetara joango gara. Eta galdetu nahi duguna da, batzuk oso urruti delako beste batzuk ez horren beste, masa kontinentaletik, kostatik, puntu hurbilena, segi, 1000 kilometrotara baino gehiago duten uarte edo uartediak dira.
kontinentetik 1000 kilometrotara baino gehiago daude denbora. Galapagoak. Santa Elena uhartea. Pasco uhartea. Bai. Falklandak. Falklandak. Bai. Ez, vale. Hawaii. Ez que 1000 kilometros Esan bai. Bai. Marianak. Bai. Venga, bai. No, Mariana, que está aquí. Bora bora. Pues bueno. Zer aldatuko dugu beste? Madeira. Madeira ez. Madeira. Bai. Portugal. Ja, ez Portugalen ez. Da Portugaleko. Bermuda. Baita. Maldibak. Bai. Madeira. Faro uharteak. Egiaztatu egingo dugu, Entzun. 11koa kokatuta, Seiakat. Venga, natural. Kontinentetik 1000 kilometrotara baino gehiago daude. Hori da galdetu duguna. Maldibak ez. Esto. Ondo? Hau bai. Mariana, Madeira, pues, Hawaii. Faro ez ditu eskontzen, 18 segundu baino bere egin. Osa, 10 segundu. Aldatu bat. Azken segundoak, egiaztatu. Bostakatz? Joder. Segi? Vale. Esto es aquí. Hawaii ere da. Eta Galapagoak hemen, eta beste bat. Mariana, Denpora. Vale, listo. Ez que zaila. Olaia, oiane, urrezko galdera. Distantziekin jarraituko dugu. Haien artean urrutien dauden biak dira denpora. Pues yo diría Maldivak. Vale, eman, bai. Lasai. Maldivak. Eta Marianak. Pasco uhartea. Pues ya está. Zemuz? Bueno, zaila. Inorketzuen esan. Urrun. Erraza izan. Urrun gaudela. Zakua ere urrun ikusten dugu? Joder. 1000 kilometrotara edo. Faroe uharteak ezezko eremuan, zuzena da? 600 kilometro daude. Fugloi uhartetik Norvegiako mendebaldera. Falklandak ezezko eremuan? 480 kilometro besterik ez. Argentinara. Bermuda. Bai? 1030 dira, uhartetik Ipar Karolinako Hatteras lurmuturrera daudenak. Hawaii. Baiezko eremuan? Eta erne, Kaliforniako Point Arena lurmuturretik Hawaira, 3700 kilometro baitaude. Bakederra. Bo! Gehitxo. Bora Bora. Bai? Australiatik 5730 kilometrora. Polinesian entzun gasolina behar da, Beharko. Bada espada. Pasco uhartea. Bai? Bai, eta Txilera 3530 kilometro bertatik. Rapa Nuiak eta Bai. zoragarria, bai. Gero ez dago ezer, bueno, bai, Moaia, klaro. Baina Irland, Bai, poteo eta eskaz. ez. Ikusi holan Moai batzuk eta. Marianak. Bai. Bai. Txina du, hurbilen, artxipelagoak 2500 kilometrotara. Madeira. Parkatu zelan? Madeira. Leku ederra, Egon zinen? Bu! Gogoratuko, ze oparik astasun? Karren izun Madeiratik. souvenirra,
boligrafo bat, Boligrafo oso politxe? metalezkoa, boligrafo bat. metal du madeira, bi material, batean. Oso berezia, Oso berezia Oso da, preziatua, Bai, ona? Gertuxiago, 650 kilometro. Ordu bakarrik paso. Maldibetan distantzia 650 kilometrokoa da, Galapagoetan 950 hortxe mugan, eta Santa Elena uhartea berriz, Angolako kostatik 1870 kilometrora dago. Galdetu Napoleoni, zer gertu dagoen zan? Erbestean. 350 euro, Olaia eta Oiane, 1000 bihurtzen badie, Super. urrezko galderari esker, Bai. haien artean urrutien dauden biak dira. Galdetu dugu, Batez, ja. Baina beste. Maldibak aukeren artean, Baina bestea da... bai? Edo ez. Zuzen, Eta Maldibetatik nora goaz? 18.000 kilometrotara behintzat. 18.000 kilometrotara, Maldibetatik. Pasko uhartera goaz, bai, zuzena da, 1000 euro, Olaia, Oiane? Usala. Ba, hori espero. Gaur iritsi, eta uarte batera namateko 350 euro irabazi ditugu. Beste saiakera bat urrengoan, eskerrik asko bikote. Eta zuek, telebizora man badeza, giroz ikusi, Gabon!